Kodetu programaren baitan Gipuzkoako herrietan dabilen autobus ibiltariak Tolosan egin du geldialdia. Gipuzkoako Foru Aldundiaren, Oronaren, Irizarren eta Kode Eskolaren ekimena da honakoa. Bertan, 45 minutuko klaseetan, 8 eta 16 urte arteko aurrek programatzen ikasten dute. Gure helburu azken finean da gerturatzea programazioa eta ordenagailuen mundua gaur egungo gazteei, ze oraindik badago estigma hori, ez? Programazioa frikientza dela edo programazioa mutilentzat bakarrik dela, programatzen ikasteko gau osoak pasa behar dela ordenagailuaren aurrean. Eta guk irudi hori pixka dautxe egin nahi dugu, ze programazioa denentzat izan daiteke, divertigarria izan daiteke, neskek ere parte hartzen dute eta oso gustora ibiltzen dira. Pixka dautxe nahi dugu topiko horiek eta orduan ditugu 45 minutuko tailer labur batzuk, justo ezagutzeko zer dan programazioa, zer dan programatzea, eta nola funtzionatzen duten ordenagailuek, ez? Eta hori horrelako tailer txikitan lortzen dugu hori, beraiei pixkat gusto hori aurkitzea eta gero jarraitu nahi izatea gehiago ikasten. 8 urteetik hasi eta 16 urte bitarterako aurrak dortzen dira tailerretara eta orduan ditugu talde espezializatuagoak bezala, agian bideojokoena da 10-14 urtekoentzako, Scratch dela txikiek programatzen ikasteko ikastaroa 8 urtetik aurrera hasten dira, ditugu batzuk konplexuagoak 12 urtetik aurrerakoentzat, ditugu horrelako maila diferente batzuk nolabait deitzeko, bakoitzari gehien egokituko zaiona landu ahal izateko. Oso pozik gaudez, beti pasatzen dugu inkesta txiki bat tailerrak egin eta gero, eta lortu dugun emaitza izan da izugarria, dena gaude oso kontentu, oso gustora eritzen dira hemen, primeran pasatzen dute, eta ume pila bat euki eta alare lortzea denak hain pozik egotea guretzat izugarria izan da. Mila erlotan daka garrantzia handia, baina hezkuntzan batez ere aipatu behar da programazioak dakarren garapen kognitiboa, ez? Modu logiko batean pentsatzea derrigortzen zaitu programatzeak, ideiak antolatzera derrigortzen zaitu, arazo handiak azpiarazotan banatzea soluzioak bilatzerako garaian, horrelako gauzak oso garrantzitsua dira gure eguneroko bizitzan eta programatzea denok egin beharko genuken zerbait da horren ondorioz.